azkenengo urteotan agian aldaketa bat ematen ari da, ez? Eta orain komunikabideetan, ez, giro katoliko deitzen dutena, modu batean arlo batzutan nabarmentzen da, baina bestetan ere nik uste dut konplexuak edo kulturalki askeago sentitzen direla beraien bilakaerak edo bilatzeko prozesuak martxan jartzeko, ez? Eta hortan askatasun gehiagokin galdetzen dute edo hurbiltzen dira proposamenetara edo jendearengana. Bi mugimendu daude, alde batetik beraiek aurre iritzi gutxiago izatea, baina bestetik ere sekularizazio prozesua haren joan delako. Orduan background hori ez izatean, askatasun gehiago edo aurre iritzi gutxiago dute. Horrek ere esan nahi du, Elizaren presentzia gazteen bizitzan ere gutxitu dela. Baina kontua da, eta hor dago ezberdintasuna, zeren bila dabiltzat esperientzia espiritual baten bila, edo religioak tradizionalki eman duenaren bila. Bata askoz individualago da, eta bakarkako bidea, naiz eta batzutan elkarteko kontuak egon. Eta horre ere, gure tradizioan sortu diren proposamen berriak oso individualak dira, eta elkarteak ez dituen beste lantzen. Eta gero, tradizionalki erlijioa elkartearekin lotuta zegoen. Hemen parrokiak izan daitezkenak, ze geure elkartea, geure auzoa zen, baina gero hori ere hiri handikin edo Euskadi hiria honen sortzearekin mugikortasun handiago dago. Orduan elkartearen kontzeptua ere aldatzen dabil.